Seigarren buruketa. Beti bezala irakur dezagun arreta osoz eta hemen erreflexiona dezagun gauza batzuei buruz. Gaur eta biharko buruketak ez dira aurreko motakoak. Eragiketa bakar batekoak baizik. Beraz, errealitatean askoz errezagoak. Lurrin flasko batek litroaren 20-reneko edukiera du. Zenbat flasko bete daitezke 3 litro eta erdiko bidoiaren edukierarekin. Azter dezagun dakiguna. Hemen ez da satirika aipatzen, ez da kantitate osorik ere. Hemen, beste buruketa arrunt askotan bezala, aipatzen direnak bi kantitate dira. Berezitasuna, gauza bitxia, diferentea, bi kantitate horiek zatikiarrak direla da. Orduan, beste buruketa arrot batean bezala, asmatu behar duguna zer eragiketakoak diren da. Zara, batuketakoa, biderketakoa, kenketakoa, zatiketakoa, zerezkoa da buruketa. Hori da asmatu behar duguna lehenengo eta behin. Lan hori errazteko egingo duguna zera izango da. Saiatu beti, bihurtzen, ematen dizkizuten datuak zenbaki osoak eta borobilak. Zera da, erraztu buruketaren enuntziatua, agindua. Datu taula eta datuen moldaketa. 3 litro eta erdiko bidoia banatzeko. Baina zuk imaginatu dezakezu, erresteko, 30 litro direla. Gero esaten digu litroko 20-reneko hainbat flasko betetzeko daukagula. Baina zuk imaginatu dezakezu 2 litrokoa dela. Banaketa denez, zuk asmatuko zenuke zerezko buruketa zen hori, ez da? 30 zati 2 izango litzatek, ez da? Baina benetako datuak irudietan agertuko direnak izango dira. Ez guk imaginatu ditugunak. Botila handia, edo bidoia, 3 litro eta erdi, zera da, hori transformatzen badugu, 7 erdi direla ikusiko dugu, begira ditzagun eragiketak zeintzu diren, 3 gehi erdia, 6 erdi, gehi erdia, zera da, 7 erdi. Eta, gero, flasko txikiak, lurrinezko flaskoak oso txikiak direnez, badakizue, pues 20-ren bateko litrokoa da. Orduan, benetako egikera zein izango da? Benetako datuekin ere, banaketa, esan badugu aurreko adibidean banaketa dela, hemen ere banaketa izango da, baina zerekin? Benetako datuekin, 7 erdi, zati 20-rena, zera da, 140 zati 2, 140 zati 2 ematen du, hoixe, 30 flasko, eta horixe da egin behar den bakarra.